Kaixo, Iker Urangan nauzue, Zirta jatetxean gaude, Larraulgo herrian, Larraul Gipuzkoako herri txiki bat da. Ernioko Magaletan gaude, Asteazu gainen, Donostiatik 25 minutu da gutxi gabea, eta Tolosatik 10 minututa da. Bertan ginela, Tolosaldea garantzetik etorri zitzaizkigun, kodiko etiko aurkeztuz, pixkat ikusi genuen nondik norakoak, eta ikusi genuen peto-petoa zetorrela gure filosofia da. Hau da, bertako produktua erabiltzen dugu, ingurumenekiko errespetu handia daukagu, bai uraren erabileran, baita argindarraren erabileran, herritenentzako funtsezko zerbitzu bat gera, eta gehien bat gure filosofiaren ardatza suaren erabilera da, bai bere era guztietan. Sua, kea, zirta brasa zain nahi du, gure izen hortik dator baita ere, eta aintzineko errezetak berreskuratzen saiatzen gera gure plater gehienetan. Berreskura ditugun artean, aintzinena gure ustez da lapazopa. Lapazopa beste bat egin dugu, nire aitoaren errezeta zen, eta egin duguna da krema bat egin, txirla batzuk jarri, kokotxaren bat, pixka gaurkoratu. Beste berreskura dugun plater bat, intxasoltza da. Intxasoltza gure ustez Euskal Herriko posterik aintzinena da. Ez da galduin da, ez daiten, eta gu bertara ekarri dugu. Kearekin murgilduta, egiten dugu saieski bat 10 orduz keheztu, eta gero plater moderno bat egin dugu. Hor bai egin dugula gauza moderno bat. Eta azkenik, makailua. Gu, makaioekin harreman estu dakagu, lehen makailu den da bat genukan. Makailua Euskal Herrian janden arrain topena izan da, betidanik. Eta harri buelta bat eman esan nahi dugu, kea, brasa. Dena uztartuz, aizur baten gainean jarri dugu, eta lortzen duguna da, gezatutako makailu zati bat, keheztuta mailan atera. Eta bidau eginez, komentatu aintzineko errezetak gaurkoratu daitezkela, fusionatu daitezkela, eta bidea badagoela.